Kaixo. Bueno, gaur igandea da, eta esango zu zer raro ibaien blog bat igande baten aste arte baten beharren. Bai, arraroa da, igandeko klipik ez da, bakarrik ongoa klipa eta aurrekoa data jartzeko, baino jazta. Baino aste hau bai hasiko astelenen eta arrazoiak ematen ator. Lehenik eta behin, barkamen eskatzen atortze, aste hontan zehar, gaur da igandea eta aste hau. Izan beharko zen, biharko blogan publikatu beharko nuna, baina ez da blogik joango, ze, grabatuet eta naiz editatzen eta eske da blog bat, ez dut naiz zerrin, aste honetan, zerritzen dut naiz bazoazte. Ez dut zerrin aste honetan, literalmente egon naiz etxetik unitik etxea eta gero Tolosa bidai batzuk baino jazta. Atxabetan ez dut zerrin, bakarrik lanak eta hola. Así que blogo igotzeko pues ez dut zer egoko behar. Así que, claro, hau esiko ez dut ikusten ja urrengo asten. Baina, bueno, hoi markamenak eskatu, ze ez da blogo dezente bat egatu. Eta hoen esplikazioa, zeba astea bloga, pues claro, astelenen ez dut editatu behar. Así que bihartik aurrera esiko nahiz grabatzen ja, ze ja bihar etxalen gauza euskal diteko, aste hartan ebai, aste azkenen ebai, eta gero aste burun baita gauza guaiak daude, dauzkat. Así que, básicamente hoi, horregatik, aste hau interesanteago esperitzatea. Jaro, berez, nik gaur beharko nuke maskara da ikusten, baina azkenen ez gehun, ze autobusa ez datea, eta, pues hoi, azkenen gatua blog bat ez zertan. Así que hoxe, ongi etorri laugarren blogea, oengon bai. Kaixo, eguna laburpen txiki bat ingo izue. Goizen klasa jo naiz ikusi bezala. Egon naiz klasen, han bazkalduet, unen, eta gero txane gatu naizen saiatzen. Sorkuntzan berdura koreografia bikoteka, eta saiatzen nahitu gatela, eta aparte beste solo bat edukat teknika gareiki den aurkeztu behar, así que horiek lantzen nahitu geha, komprendet, itzuli naiz etxea, dutxatu naiz, eta ja atxaldeko 8 dian hontan ingo izuet unboxing ineten comprando yo no pijama montada, o sea, me la pela lechuga importante arratzak mujertzeu super grandes. Cuidado. Zentzurik. Limuzko jogurrak. Eske naturalak ez ez gustatzen azukra eta azukra botatzeko pues directamente saborekin hartzitut eta ya está. Tamarro ez gustatzen ordu pues limoia. Sagar batzuk, batxuria, atuna, borda jaztuika, eta bai eskapitxuga. Eta guztia, 20 eurotan. ¿Qué os parece? Así que hoxe. Komprenienda baina falduko ja, zeitun, biharko lan bat inbeatu ustet, bai? Bakarra, eta biharko guna baita intensitu dator, de viajezito. Orduan, pues, joango naiz kontatzen hartzen duz. Ostia, biharko bazkari bat baita, bergaro unin bazkaltzet. Zu biharren jaunia bazkaltzet, eta ez zide perreko bazkaltzea, unin bazkalduko da, eseke biharko bazkari bat baita, lenteja batzuk. Así que hoxe. Bueno, novamente, hoy indio visita
bihar daukagula sorkuntza, eta, bueno, esan dut, pues, guazen pixkat kontatzea ez. Dauzkau, sorkuntza tailerra estiloen arabera, ez estiloen arabera, pues, naizuna, egia esan. Eta, basikamente, aurten, dauzkau bi proiektu, eta itakoa da site espezifik bat, dantzarik etzaten antzako da inguruneakin narramantzea dantzabidez. Eta orduan bakoitza, osagea 6 klasen, eta orduan bakoitza da site espezifik baten koreografa da. Bakoitzak aukeratu dantzertiko toki bat, eta toki hortan garatu behau site espezifik bat, beste guztik dantzari bezala okita. Eta beha kaldu egon, interpreter rolen baita, edo koreografo rolen bakarrik. Nik erabakiet, koreografo rolen bakarrikotea. Ordu nina gela baten no garatzen nire site espezifika, menezkat nire apunte guztik, eta hemen, eta bueno, apunte behuzkat. Eta non, eukinitu ja bi ordu, duela hilabete bat edola, eta bihar tokatzea berrize, ordu nin batena da pixkat garatu biharko saioa, nola jungoan, ze egia da nire site espezifika bai dela pixkat improvisaketa aletika, baina gara improvisaketak gidatu izan behau. Eta orduan, pues bueno, aurreko, nire site espezifika dago oinarrituta 3 zentzumen nagusitan, dantzatzeko garean alditeunak, dela ukimena, ikusmena eta entzumena. Eta, pues, pixkatetu ginen espazioa esploratzen zentzumen horiekin, eta materiala jasotzen tala, material koreografikoa noski, eta direktura punte batzuk, eta behieke bai, esan nien, apuntek hartzeko tala, hasi que baina euskat irudi batzuk nahi dutena txertatu eta nik koreografiatuko ditutenak, baina gero materiala berez behiek sortu gote. Baina, inbetena da pixkat garapen bat pentsatu beharko azte pauta, zein, eta ja hasi pixkat finkatzen zet 5 minutuko iropera izan behar gordon, pues pixkat fijatzen, jomonez gutxi gora bera. Baina, bueno, más o menos ideia batzuk buskat, así que, ondo guaz. Oin jakoriko eta ez apuntatu zen, pero gero. Eta euskaten gauza asko apuntatuta, baina gero nezkatzen zertaz. Euskat ideia batzuk burun, eta nola bertuten dena pixkat enkaje de bolillo zitea denekin. Así que hoxe, bihar zontatzen. Kaixo, bueno, ja, aste artea. Gaur berez gorputz teknikak askatura nuke, baina azkenen enaiz jonzte, bueno, enbilera badukat, Eibarren joan behat. Orduan, pues, lehena bat abezan, eta orduan gorputz teknikaten ez joan, baina ukiet, sorkuntza oso ondo jundale, ja, kasi montauta daukat. Eta garekidea, dantza garekidea teknika. Así que oso ondo. Así que etorri naiz, bazkaldu eta utzen ditu lentejak, gero dutxatu naiz, bizarra maztuet, eta oin ja Eibarrea guaz busen, ez dut lehen izartu busa Eibarrea, así que guazen deskubritzea, ze, klaro, nik liatzea euskat batzuk, eskaz dut imaginatzen. Orduan errazatu, zer nindin behar barik kargatu zeukat 0 eurotan. Gerin bat asmatuz autobusdan saman zen. Gero ondo sartu behar naiz autobusen. Eta gero ondo jetxi behar naiz. Eta ben jetxita Eibarren bertan bilatu behat bilera dugaten tokia. Bueno, bai aventuras. Así que ikusko dut onduz. Bueno, azkenen jakin detaiatzen bizirik Eibarrea, asko daude. Bueno, azuentzaiz grabatzea, hasikoen grabatzea, lotan joala. Hoxe, ja bilera ukilgo Eibarren, itzuli naiz, leheno kafetxoa dartuet, ze ordu eriko margena nukan oendikan. Eta gero bus entre naiz, afaldo eta ja, lotan joa. Bihar, beste egun bat,
Bihar berez beste bus bat, beste bi bus. Tolosa itzuli batelako, así que jongunez kontatzen. Zerta itzuli bateratea guztia. Ondoloin... Deportado, se han ido hasta Estados Unidos yo estaba pensando que sí. Vale, bueno, kaixo, gaur. Hildan hoia, osea, kristen eguna izan da. Baina, bueno, kristen gora berako eguna izan da. Así que nator pixkat biharko bazkeria prestatzen den bitartean, pues, nire eguna kontatzea. Ya que estamos. Bueno, beti bezala, hori bai alrebez. Goizen klase eukiet baleta, gero taller, baleta, dala, sin más, bikote koreografia eta gero ikasten, hau esan izuen ja. Eta gero, zeukiet sorkuntza, gauretzen ere sorkuntza tokatzen ere beste klasekide baten. Bukatu ditut klasek 3:30 eta 4:00 neukan autobusa. Beraz, korrika eta presaka, jonez taberna, jandetzea bazkaltzeko, eta jonez metroa, total kontuatu nez katera etxen aztutela, eneukan ez mugi ez barik, beraz, txerteta bezan dut, etzi joan makina, zian ja 10 gutxi, eta ninen sarrikon, eta joan behar nun San Mameseaino, eta bus hartu. Bat gutxi egatu nahiz autobusea, ez dakit dala konionetan. Eta autobus hartuet, eta junez Tolosa. Eta aukieten saioa. Zela ematen da independentziara eguna, eta, bueno, ekitaldin dantza txiki bat irat, osea, dantza motzat, 5 minutu dantzatu ditut. Eta, horien saiatzeko batu da gaur. Eta gero junez ja polkiroldegia, Tolosaino joan osea, indet. Bilbo Donosti autobusen, eta gero Donosti Tolosa kotxen. Eta, joan nahi usagalea, eta horrekiet saio bat, ez duten nahi, hemen indetena, eta gehien ere saioa. Eta orduan 9 eta 20 atea naiz, eta berezte kotxe Tolosa Donosti, eta gero Donosti Bilbo autobusa. Aiatu naiz 23:17, azkeneko metroa galduet, energia gabe neon, ja oinez etortzeko, oza, berez oinez etortzen ez metroa galtza bat, azkeneko metroa galtza bat, oinez etortzen ez, eta zait inporta, baino gaur energia gabe neon. Asik eta taxi bat hartuet, 9 euro utzitut taxin. Eta hemen no, biharko lekakiten. Tarat gauela ordu eta piko, bitarten afaldin behat. Taia biharko guztia prestutziko, eta olaia bihar goizen logoi batetin. Eta bihar bereze, dantzertin bazkaltzet, ito dela peska. Baina, bueno, gaurko guna, hemen bukatzea, ez daukat gauza esko esateko. Eta artea aprobetxatu nahi dut gaur bastante bombaila laukitzen nire TikTok bat, gogotorazteko sare sozial gehiago euskatela YouTube ez gain. Soi isa, ez dutela eskera biltzen, gero Instagrama, TikToka, denetan, Ibai Romero, biokin bukaeran, Ibai Romero eta YouTube. Eta YouTubeen eskartuko nukela arpidetzea. Azken nahi esan ezan zela, nire helburua da udara edo koseta zerren modan bakitean kurtso bukaerako bintzat, urte bukaerako bintzat 1000 jarretzai eta arpide duneta jatzea. Sikera 100. Lehenengo 100 jarrikot muga. Venga ba, 100 arpidetu. 100 arpide duneta jatzea. Eta behin, 100 jatuta 500, eta 500 da gero ja 1000 izango burua.
baina venga, egunekin hasiko naiz. Eta, hoi, mesedez, nire laguna ezatenak eta zetezunak bai zure bloga ikusiet, eskertuko nuke like bat eta arpidetzea, zua guzti bintzat, laguntza emateko. Proiektu honen zenazka, proiektu honen hasieran proiektu honen hasieran bintzat, eskertuko nuke. Haura xijoa, dena, porkulota. Bueno, nire ezagunai eskartuko nukela like ematea, ze lehenengo bloga kristonek zitazio izan zen, 800 view, baina beste guztik, kaka, unzuru jo. Orduan, eskartuko nuke bintzat like eman eta arpidetuko bazinete. Berriri bakaixo, ibermero naiz, Tolosarra, beste 3 blog euskazio honez gain. Ezautu nahi baldin badazue, hor txituzue. Eta gustatzen zaizue, eskartuko nuke baita zuek arpidetzea, eta azkenen, bestea euskal blogak, euskerazko blogak, azkenen ez gaude asko, eta gero ez da babes gehiago jaso, gero ez da jende gehiago jatuko zaio, eta jende gehiago animatzean blogak itea, eta YouTube bai euskeratzen goaz, ze TikTok, gara lortzen euskeratzea, Instagramaren nahiko euskeratuta da, Twitterre bai, baina YouTube oso jende gutxikiteko euskeraz. Así que zuen babesa ezinbestekoa da YouTube euskeratzeko, eta azkenen beste sare sozial baten eduki gehiagoteko euskeraz. Así que hoxe. Eskerrik asko, jazak itzai esan, supernik hautan notatuko jazuen ahoia itzalita, beraz, nini hau jarriko naiz, baina ja ez dut ezer gehiago grabatuko. Gaur ez ditut asko itzin, zeskez duten borauki, eta hoxe, bihar beste egun bat. Engo gea. Ondo doin. Kaixo, azkar baten gaur itzidea atorka izizut eletzen egon guztin. Super gaizki esnatu naiz, oso gaizkin dutlo gaur gauen, eta hoxe. Klasa egon naiz, eta lehen urte nukideu teknika garekidea, eta asignatura hortan dantzatu behar dugu. Asignatura horren baitan dantzatu behar dugu. Apiriako eta betzian zen nazioarteko gunen eitu ginen grabatzen hau txak. Eta orduan jungea museoa ikustea espazioak eta hola, dala ikusizuena. Gero teoria eta sorkuntzok ideu, indeu lan ere lagun lianen sorkuntza. Zaite espezifika, dantzertin batzkaldu dizut hatzendako lekak, eta gatu gaitxalen sorkuntzako beste lan bat iten. Zaite espezifikez gain, daukau solo bat 10 minutuko, zaite espezifika 5 minutu, eta gero daukau soloa 10 minutukoa. Eta egon behau bidero eta pixkaria TFGA, eta zatzauten baliatzeko pixkat. Gauza, TFGA guk konjunto nahi duelain, binakako TFGA nahi duein. Eta ordu eskatu guen soloa beharen, binakako zuzteuki eta gero solo bat garatu hortikan. Eta hoi, haitu gaztontan gehatzen pare bat egun pixkat forma emateko biok bat ingo duen zati horri, gutxu gero eraia pentsa dutoko nolain. Hasiko egiten ditu geha, eta haietu nahiz itxea, eta seko bat nahiz, super gaizkin egon oso gaixo egon, eston buruko minakin nekatuta, eta haietu nahiz itxea, zeiterdi zazpikaldea, etzan naiz, eta 10 arte nahiz esnatu. Hasiko esnatu naiz, afalduet, biharko bazkairien ditut, dilista batzuk, lentejak, eta listo, menetu naiz oen botata, oso gaizki, eta oen ja lota. Hasiko, ja
bihar ostirala, Tolosa vuelta, así que, hoxe, ongunez kontatzen. Gabon. Boia ostirala, gaur dauket galeteko barrako azterketa, así que guazen, lehenengo orduan filosofia nuken, baina irakaslea kanpondo bere asmusen, así que zuzen bigarren orduan joa, baletea, barrako azterketa. Así que hortan noa, eta gero esan bezala bertzen guztu eza. Vlog de YouTube. Donostia etxera goaz. Hosti! Kideanetan gaitu. Bueno, ez dela zer kontatu gorko gunena. Klase ukiet? Bia. Dugu gero un queso. Hau sartu ingot ez dune etera, baina sartu ingot, ja, ikusi zuen. Klase ukiet. Azterketa baletekoa, oso ondate dana, barra. Gero repertorio, dale ikusi zuen bideoa. Gero kantu ez dula jarri kantu ez zer, bazkalduet. Eta zen dugu, Tolosa torrenez. Eta bain, klase manteet nire umei, eta bain, ensaio hau. Bueno, ja ensaio hauki deu. Bale, nik kaso. Eta male, larrituta gatua nola mozi duten lekak. Trukoa aplikatuko bela esateu. Nire txofer. Ja hauki deu ensaioa. Eta, jatxea. Gero arte! Egun, ja larun bata. Bueno, ez duzun bezalak izan tximauzket, así que... Ia mozteko gara jatua. Eta buela, ia moztu ez ja. Eta benterregia, udaberriko lokalea aberrotxe nola. Hemen da udaberriko lokala, kartela pegatu ditu, bale? Hau pegatzatu, eta kartela daude barrun, arazoa, atea. Ez da irikitzen. Bida, Ni? Nator? Eta sostien normal, bale? Matezko bueltak. Buelta bat. Bigarren buelta, eta hori, abeste buelta, txun. Eta ya está. Izum. Eta irekia, bale, bida, mendo batea. Nora sortu bat lokale, kartelilla. Hor. Ataskatu dago. Bida ekipo. Eta irekitza lortu dugu, oso ondo... Bueno, ja egea enkartela daiten. Tope egea enkartela daiten. Eta hoxe, saituko dugu ber. Hola! Bueno, atxalden ikusten bezala, Tolosan independentzia eguna aide izaten. Eta nik neukan proba argi natala, baina bueno, pixkatatzen dugu terki botea jetxi beha. Eta gero bai soinu proben dugu. Bueno, soinu proba argi natala. Runez etxea faltzea, ja gantzi naiz. Semaz termiko bat eta nire betiko bat zabalak dantzatzeko eta behingot termikoa gendu eta jertxe bat jarri. Eta listo, así que... Bain, ja beren dijoa, burutik hasikoela, dantzatu gero, eta gero zelibito, eta farra, así que... Posavasos escuchan, qué majos, oye. Posavasos. Ikasketetan zentratzeko garaiona da, esan didate gurasoak.